Gabon eta ongi etorri den denoi gure kasara. Gabon denoi. Zukan jo badakizu zer den Nissan Patrol bat? Edo Range Rover bat? Autoak dira, ez da? Baina badaukate berezitasun bat. Nissan Patrola, edo Range Roverra. Biak dira lau bider lau, edo... Bai. Todoterreno esaten zaie. Orotarikoak. Orotarikoak. Orotarikoak? Lur orotarikoak. Todo terreno. Lur orotarikoak. Aleian, Jon, denetarako balio dutenak. Zerator gaur rally gidari bat edo, Julen? Denetarako balio. Terreno guztietan lur orotan ondo dabiltzan kotxea dira. Metaforikoki beti ere. Bale, berak ere telebistan egin duelako denetik ados. Gaurko gonbidatua ikusiko zenuten albistegietan zuzeneko bat egiten, edo danborradaren emadaldiak idatzen, edo inauterien berri emaile, edo gala bat aurkezten, edo moda. Moda holkuak eman izan ditu, Julen. Beraz, mesedez, Antxon. Bai, itxaron. Oso. Gure dator Maite Eskarmendi! Eskerrik asko, Berriz. Albistegietan zuzenean tamborra da adibidez. Edo kabalgata, edo... Olentzeroren etorrera, bai. Inauteriak, itxuroso modaz, jaiak. Epaimaikide ere izan da. Hauetan guztietan zuk bat aukeratu beharko da zenu, gustokoena, adibidez Donostiako piraten kaino hori da. Gustokoena, zein, Maite? Zein lan klase? Danak. Bai, berdin. Bueno, momentuaren arabera baita ere, baina normalean egiten baditut gustokoak ditudalako da, danak, zuzenekoak agian. Zuzenekoak. Bai, horrek oso... Puntx gehien daukana, ez da? Sensible jartzen nau, bai. Lur orotarikoa baita esan dugu, lur guztietan konforme beraz. Egiteko oraindik zer geratzen zaizu ordea? Horrela, badukazu formaturen bat, saio horrela bereziren bat egingo zenukenik gustora? Platoko aurkezlea. Bai? Bai. Hori geratzen zait igual, hola... Bueno. Gaur inguruan ibiliko gara? Bai, gaur oso gustora gainea oso pozina. Oso pozina, bai. Bale, aurkezle ala ere izan zara? Bai. Aurkezle, esatari, erredaktore, zuzendari, produkzio lanetan. Gauza asko egin dituzu telebistan, esparru diferenteak, eta guk badaukagu bekadun bat. Horreinik ere nolabait bere bidea aurkitu nahian edo dabilena. Beitu, bekaduna ez nintzen izan. Zuzenean hasi zinen zuia? Ni Zarauzko telebistan hasi nintzen. Eta handik ja... Bekari gabeia zuzenean lanera. Ez, eta gero, hemen sartu nintzen... Baina bekadun faserik ez duzu pasa sekula. Ez. Fase asko pasa ditut, baina hori ez. Gure bekaduna noiz arte da bekadun, baki du edo? Jainkoak nahi duen arte. Jainkoak nahi... Jaun Andreo, Virginia Santos. Kaixo. Ze guapa. Zenbat gauza, Virginia egin dituen Maitek. Pila bat, bekaduna ez ara izan nindu. Ez, bekaduna ez. Ni bai. Bai? Ja orain ba naiz, baina egune batean ez naiz izango bekaduna jainkoa nahi badu, hementan egingo du. Eta telebistan zertan gustatuko litzaizuke zure burua ikustea? Kazetaritzan, baina programa bat serioa, ez hau bezala. Kazetaritza serioa. Zan duzu, alduzunean, ostiko txiki bat eman guri eta bazertuko gaituzula? Ba igual, berri emaile, edo Maite biltzen den bezala, konexioak egiten, albistegietan. Etorkizunean gurekin jardutea elitzaizuke gustatuko zuri, Virginia? Bai, gustatu bai, baina zer nahiko dute galdetzen badidazu. Zaila da. Ez da. Gainera, lanbide honek hainbeste gauza dauzke. Horregatik. Aukeratzea ere zaila da. Zu zure denbora hartu lasai. Ni hemen gustora nago, askoari naiz ikasten. Aparabientos aparrikiate. Maite nik bazpare lurdezko urbe deinkatu ekarri. Ai, nire amonak horrelako pila zeuzkan etxia. Badauzka. Horrekin zer egiten da? Ez que, a ber... Urbe deinkatu. Zera, kolonia? Bai, baina... Niri iruditzen zait Maite Eskarmendi. Pizka bat deabruarekin paktu egin duela. Ze, ikusi aspaldiko argazki bat adibidez Maite Eskarmendien. Adibidez, beira. 2002tik hasita, eta 10, eta 15, eta 20. Ez que, igual, ez da gainera igual. Hobeto dago orain Maite ze pasada. Aldatzen da mikrofonoa, beste zerrez? Denbora pasada, besterik ez? Ur bedeinkatu ekarri dut Maite gero bedeinkatu ingo zaitu. Nik uste genetika kontu bat dala, baina ur bedeinkatuak ere laguntzen baldin badu ni irikitan hau. Bale.
Nik ere genetika ona daukat, Bai. Hemendik urte batzutara. Igurtzi aurpegian edo? Ez igurtzi, hola, gero ingo dizut. Hori da, gero denontzako ura, Bai. Orain, prest gaude? Bai. Venga, bat eta hiru! Aizearen kontrako. Bueno, egia da, Maite, eta guk memoria daukagunetik, betidanik ikusi izan zaitugula telebista, baina Zarauzko telebista ipatu duzu? Bai. Nolatan hasi zinen zu, show businessean? Ez eta zu zarautzen edo orokorrean? Bai, telebistan Igual, telebistan zarautzen, baina show businessean lehenago hasi zinen, kaso. Egia da nik, karrera amaitu nunean, amaitu aurretik hasi nintzen Zarauzko telebista lanean. Kazetaritza ikasi zenuen? Bai, kazetaritza ikasi nuen Leioan, orain urte asko. Eta, Zarauzko telebistan hasi nintzen, baina nire ametsa betidanik izan da Euskal Telebistan lan egitea. Eta salto nola egin zenuen, ETB-ra? Ni egia da, ETB-en sartu nintzen jantzitegin lanean. Benetan? Bai. Claro, hain estilosa zara, normal. Lehen da bizi jantzitegiko langile izan zinen? Bai. Ni Zarauzko telebistan hasi nintzen eta horra hasi nintzen hilabetero produktorei VHS bat grabatzen nuen, Zarauzko telebistan egiten nituen gauzekin. Bai. Eta hilabetero bidaltzen nien. Erantzunik ez nuen jasotzen. Videobook moduan edo esango. Bai, nahiko kutrea zan, egia zan. Baina nik hilabetero bidaltzen nuen. Bitartean, arropa dendetan ibilitakoa naiz lanean, denetarik egin dut, buzoneo, azafata, Azafata abioietan? Ez. Lurrean. Kalean, denda baten aurrian, folletoak. Flyerak eta banatzen. Horrelako gaz. Bai, hilea ere saldu nuen, eta pelukeriako desfileak egiten nit. Zure hilea? Bai, lehen oso hile luzea neukan. Eta saldu egin zenuen? Bai, horrekin dirua irabaztezan gara. Oso luzea izango zenuen orduan. Bueno, eta dendetan lanean nenbilela, bertan lan egiten zuen neska batek, esan zidan, telebistan lantxo bat egiteko, Easy Peasy izeneko programa batetan. Jose Ferikin ez da? Bai. Eta hua grabatzen zen hemen, eta egiten zen ostiraletan ez dakit ETB-rako, eta larun batetan Kanal Nourako. Orduan eramaten zituzten muñeko hola dana oso erraldoia. Hala girotua zegoen. Bueno, Pampinoiek nik garbitzen ditun hemen katakunbetan. Orduan jantzitegiko ardura modura. Ardura dunez. Langile, barkatu. Jantzitegiko langile bezala. Bai. Eta gero hortik, erantzun zidan Koldoan Asagaztik, 3,83 produktora zan orduan, nire bideoietako bat gustokoa izan zula, eta deitu zidaten, nire ametsa jaiak programan lan egitea zan, eta orduan deitu ninduten, bai Koldok eta bai jaiaketik. Orduan nola, Koldo beti erantzuten zidan, eta esan nun, benga. Eta horaz nintzen, ez da mi jenten lanean. Hori izan zen, nire lehenengo lan. Jaun Andreok, entzun duzu, lehen da bizi, aurrena. Miramongo bekaleko pasilloetan, katakunbetan, izi-piziko, mozorroak eta batetik bestera eramaten hasi, eta begira, gaur egun eta albistegietan eta nola informatzen gaituen Maite Eskarmendi. Begira da, zibersegurtasunean jarrita, esanetatik konpromisoetara jauzi egitea aldarrikatuz, egokitze lan honek 3 hilabete iraungo ditu. Gasteizen, Donostian eta Bilbon izango da. Alkatea den Eneko Goiak oso balorazio positiboa egin du, azkenean haizeak ez du espero zen bezain besteio. Zuzenean Bilasuso jauregira etorri dira, oinez, bizikletas, kotxez edo saldiz igo direnak, Leizaola pasealekua eta haizearen orrazia ere itxiko dituzte ibilgailu eta onizko. Hori guztia, gutxien.